Kaixo, nerea naiz. Eta uraren amaika urpegien inguruan hitz egingo dizuet. Zehazki, dentsitatearen propietateaz. Eta horretarako, esperimentu dibertigarri proposatuko dizuet. Bueno, hemen edalontzi badaukagu, eta elementu edo likido ezberdinak daude. Banan-banan jungo naiz edalontzian botatzen, eta ikusiko dugu, ba likido hauekin zerrai berezia gertatuko dela. Eta azalduko dizuet zehazki, zer gaiti gertatzen den hori. Lendabiziko likidoa, Oli izango da. Bai, edo zein etxetan egon daiteken olijoa. Botako de pitin bat edalontzian. Vale. Eta jarraian botako de beste elementu edo likido bat, kaso honetan izango da eztia, vale? Ziurrenik zuetariko bat batek jandu hartu du noiz bait eztia, oso goxua dela. Vale? Ba baita ere botako dugu edalontzian. Eta ikusi za gertatzen den. Eztia kaso honetan edalontziaren azpikaldera junda eta Bai, olioa eta bai eztia ondo ezberdintzen ditugu edalontzi barruan. Hori den txitate ezberdina daukatelako gertatzen da. Kasu honetan, eztiaek tentsitate hautdiagoa dauka, olioak baino. Guazen beste likido batekin. Hemen daukagu dutxako jaboia, bai, dutxan, ba, gorputza garbitzeko erabiltzen dugun jaboia. Boteaz. Vale? jaboia. Eta kasu honetan zer gertatu da? Ba, antzeko zerbait, iru. Likido daude eta iruak argi eta, eta garbi ez berdintzen dira. Berdin egingo dugu azkenekoarekin iturriko ura. Bai, normala. Bale. Bale. Orduan, hemen oso garbi ikusten da lau likidoti ditugula, lauak ez dira nahasten eta ez dira nahastuko. Zergaitik dentsitate ez berdina daukatelako. Dentsitate handiena eztia dauka eta bei beian geratu da ondorioz eta dentsitate txikiena olioak eta goian geratu da. Guzti hau eta askoz gehiago hemen Eureka Zientzia Museoan, Laister arte.